nola hasi zinen eskola? Eskolan goien, altzan. Altzan, neskak alde atetik eta mutila bestetik izate genuen, eta besua altxa eta kara solta hori izate genituen. Eta Benardo Altzakaku gade ni laun izan du nun, eta hemen herrinden aizko izena eman zuen, mutil jatorra askua zan. Eta harrek entzun batian, kara solkatantzen aikinala, arreba aurrian, bitxori, eta isuri kara sola aikinala, bitxori, emata un pájaro, eta maizua, isuri diote bat, herritan eman ziken. Eskola zilera hori izan du nun. Eta gero, guan jazienak eta jende egitena, Herrerako Hermanos Kristianosea, zaile horrea, baina nik ebaristao eba maestra partikularra, han izan du nun dituten estudituk, emakume horrekin. Eta, hola, emakume horrekin nabilela, doktrina fetxao aleitu zen. Ze jolasak zian haurtzaroko garai horietan? Ze jolasak? Zerekin jolasten zenuten edo? Jolasa, frontoia, pelota zen. Pelota zen? Pelota zen. Eta gero gu ondoren jasi zen baloia, futbola. Baina pelota zen, pelota. Eta neskak? Neskak zertaz nintzen zian, ze jolasten zuten? Neskak, neskak. Altzan neskak. Dantzao.